Freedom Now movement, hear me. We are requesting all citizens to move into Washington, to go by plane, by car, bus, any way that you can get there. Walk if necessary. We are pushing for jobs. 1974 urte erabakigarriaz izan zen Estatu Batuetako historian. Giza eskubideen legea onartu zen urte horretan, arrazagatiko bereizketa amaituz, gutxienez paperaren gainean. Mugarri hau, ordea, ez zen hutsetik sortu. Belaunaldiz belaunaldi egindako borroka baten emaitza izan zen. Giza eskubideen aldeko mugimendua ez zen soilik gizarte mugimendu bat gehiago, baizik mendez mende jasandako zapalketaren aurreko erantzuna izan zen. Hogeigarren mendea baino lehen, esklabotza mundu osoan onartutako instituzioa zen, ekonomia eta gizartearen zutabe gisa justifikatua. Milioika pertsona salerosketa merkatuetan tratatzen zituzten, salgaien antzera, beren askatasun zein duintasuna lapurtuz. Hala ere, deshumanizazio horrek erresistentzia artistikoak eragin zituen, askatasunaren eta berdintasunaren aldarrikapen gisa. Josiah Whitgoodman medalloia abolizionismoaren ikur ikoniko bihurtu zen. Diseinu simple baina indartsuak giza berdintasunaren aldeko aldarri unibertsala zabaldu zuen, Europan eta Amerikan abolizionisten artean zabalkunde handia izanik. Bestalde, J.M.W. Turneren The Slave Ship margolanean ozeano bortitzak eta kateaturiko gorpuen irudiak esklabotzaren ankerkeria erakutsi zuten. Irudi hauek Atlantikoko esklabo trafikoaren errealitate latza islatu zuten, non milioika pertsona itsasoan zehar garraiatzen ziren baldintza jasanezinetan. Margolan horrek ikusleak hunkituz eta salaketa gordin baten aurrean jarriz, garaiko gizarte kontzientzia astindu zuen, esklabontzien tragediaren aurka kontzientzia pizten lagunduz. Esklabotza abolitu ondoren, askatasunerako lehen itxaropena sortu zen, baina laster, argi geratu zen zapalkuntzak forma berriak hartuko zituela. Jim Crow legeek segregazioa arautu zuten hegoaldeko estatu askotan. Eta aldi berean, Ku Klux Klanek bezalako talde arrazista eta radikalen gorakadak beltzen aurkako indarkeria eta diskriminazioa areagotu zuen. Afroamerikarrak gizartearen bazterretan utziz, eskolek, garraioak eta bestelako espazioek arraza bereizketa zorrotza ezarri zuten, eta komunitate beltzaranen aurkako diskriminazioa eguneroko errealitatea bilakatu zen. Garai hartan, mundu osoan kolonien independentziak eta nazio identitatearen aldarrikapenak indarra hartzen ari ziren, eta horrek afroamerikarren artean kultura beltzaren garrantzia eta aitortza eskatzeko beharra piztu zuen. Bere historia eta nortasuna berreskuratzeko artearen bidez kultura beltzaren balioa eta ekarpena azpimarratu nahi izan zuten, gizartean duten lekua eta duintasuna aldarrikatuz. Horrela, segregazioaren aurkako borroka modu artistiko eta kultural baten bidez gauzatu zen, komunitatearen elkartasuna eta indarra sustatuz. Garaiko kultura beltzaren gorakadaren adibide nabarmenena Harlem izan zen,
non jazza, bluesa eta moda afroamerikarra bezalako adierazpen artistiko eta sozial berriak garatu ziren. Don't mean a thing if you ain't got that swing. Leku hauek izan ziren non populazio beltzaranak segregazioa gainditzeko beren komunitate eta harremanak eraiki zituen, eta horrela eskubide zibilen mugimendurako oinarriak jarri zituen, borroka modu kolektiboan antolatuz. Hogeigarren mendearen erdialdean, giza eskubideen aldeko mugimenduak indarra hartu zuen segregazioaren eta bereizketaren aurkako borroka indarra hartzen joan zen. Giza eskubideen aldarrikapenaren pean, eguneroko erresistentziatik masa mobilizazio eta ekintzetara eramanez mugimendua. Borroka hau ez zen kaletara mugatu. Arteak ere papera garrantzitsua izan zuen, komunitateak bateratzeko eta bereziki aldarrikapenak zabaltzeko. Garai hartako kartel eta bestelako propagandak mezu sendoak eta argiak transmititu zituzten. Esaterako, I am a man kartelak Memphiseko protestetan duintasuna eta gaizatasuna aldarrikatu zituen. Bestalde, NAK bezalako sindikatu eta erakundeek panfletoak eta bestelako material grafikoak sortu zituzten komunitatea kohesionatzeko eta elkartasuna sustatzeko. Kaleetan berriz, arte urbanoak eta muralek garrantzi handia hartu zuten mugimenduaren mezua zabaltzeko. 1977an, Chicagon sortutako Wall of Respect mural komunitarioak afroamerikarren historiako eta kulturako figura garrantzitsuak omendu zituen, eta komunitatearen identitate eta harremanak indartu zituen. 1970an, Black Panther Partyren mural eta grafitiek ere poliziaren bortizkeria eta injustizia salatu zituzten, eta artea borrokaren eta resistentziaren tresna bilakatu zuten. Era berean, argazkilaritzak mugimenduaren une garrantzitsuak eta erresistentzia egunerokoa dokumentatzeko ezinbestekoak izan ziren. Ikusleengan eragin sakona sortuz. Ernest Withers argazkilariaren I am a man protesten irudi hunkigarriak ere honen adibide dira. Borroka erakusteko balio digute eta modu zuzen eta indartsuan ikusleak kontzientziatuz eta mugiarazi egiten ditu. But I want you to know tonight that we as a people will get to the promised land. Protesta zein mobilizazio ugariren ondoren, tartean 1973ko martxoaren 28ko March on Washington for Jobs and Freedom martxa handia bezalako ekintzak eman zirelarik, gizartearen arreta eta presioa handitu ziren.
eta horrek 1974ko giza eskubideen legea onartzea erraztu zuen. Lege honek ofizialki amaitu zuen arrazarekiko bereizketarekin. This faith, we will be able to transform the jangling discords of our nation into a beautiful symphony of brotherhood. Baina realitatean desberdintasun ekonomiko zein sozialak eta baita diskriminazio egunerokoak jarraitu zituzten, batez ere beltzen komunitateetan. Horregatik, arteak jarraitu zuen errealitate horren salaketa eta kritikaren ardura hartzen. Kara Walker bezalako artistek esklabotzaren eta segregazioaren ondorioak aztertu zituzten, iragana eta oraina lortuz, eta ikusleari injustiziaren historia berrikustera gonbidatu zuten. Bestalde, Faith Ringgold Willartek komunitate beltzaren esperientzia eta erresistentzia irudikatu zuten, eta martxaren eta mugimenduaren testuinguruan sortutako muralak borrokaren memoria zein mezua hedatzen jarraitu zuten. Artea eta mugimendu soziala elkarren osagarri bihurtu. Aldaketa sozialaren eta identitatearen defentsaren alde. Gaur egun, arteak historiarekiko lotura mantendu eta borroka garaikideak omentzen ditu. Murales betetako kaleek borrokaren kontakizun biziak kontatzen dituzte. Black Lives Matter mugimenduaren baitan sortutako Washington DC-ko mural ospetsua da horren adibide esanguratsuena. Mural horrek batetik borroka historikoaren balioa azpimarratzen du, eta bestetik gaur egungo justizia eskaerak indartzen ditu. Halaber, museoak eta espazio publikoak memoria kolektiboa gordetzeko une bihurtu dira. Smithsonian African American History Museumen erakusketek adibidez Afroamerikarren historia zein borroka aitortzen dituzte. Ikusleak iraganeko injustiziak ulertzera eta gaur egungo egoera hobetzeko konpromisoa hartzen dutelarik. Aurrerapen handiak lortu arren, erronka handiak mantentzen dira oraindik ere. Poliziaren bortizkeria eta arrazakeria estrukturala gaur egun ere agerikoak dira, eta afroamerikarren komunitateak oraindik justizia eskaera aktiboan dihardute. Keinde Willeren lanek adibidez afroamerikarak subjektuak arte klasikoaren ikonografian txertatzen dituzte, euren beharrezko presentzia aldarrikatuz. Grafitiak eta kaleko performantzak berriz sistema injustuen aurkako salaketa publiko eta zuzena eskaintzen digute ere. Ikusleak parte hartzera eta aldaketaren alde borrokatzera gonbidatuz. Beraz, arteak borrokaren narratzaile eta ispilu izaten jarraitzen du. Esklabo trafikoaren lehen erresistentzia artistikoetatik gaur egungo mural eta performantzetara arteak borroka baten aria ehundu du historian zehar. Artearen bidez, giza eskubideen aldeko borroka ezagutzen eta ulertzen dugu. Baita oraindik egiteko dagoen bidea ulertzeko aukera ematen dugularik. Etorkizun berdintsuago baterako inspirazio bilakatuz, arteak borroka kolektiboaren irudi ahaztezina eskaintzen digu. Beside you. Reverend, what about that trademark?